Egunon, Bai. Aitor, hemen gaude Etxeluze baserrien atzian dugula, Bai. eta, bueno, zu bertako semia zara, eta bertako ogibideaz aizara lanian. Zuretzak gaur egun zein dira nabarmentzeko gomendioak baserrigintzan? Baserrigintzan nabarmentzeko guk dakau baserri koxkor bat, Astigarran, Santillo mendin, 5 behi eta 8 txekorreko baserri txiki bat eta zezen bat, eta bizi guztin guatxa hortatik genibili haragia saltzen, haragia karnizeri saltzen, eta horrekin segitzeko asmotan, baina ilusio txikila dago segitzeko. Ilusio txikila emateko segitzeko, ite duen produktuak ez data baloratzen, hemen itean produktua. Gero ere, estakakin esplotazio handia dakazu, ez? Bueno, gero baso gintzan itzakea, estakak iten, itxiturak iten, denian, kanpolanian itzakea aparte, baserriaz aparte, eta handikan gehiena. Ara jotze dugu jo. Orain dela gutxi, kalera ateratzate tratorekin baserritarren aldarrikapenak egiten, edo rebindikazioak egiten. Zertan direk eskakizun horiek? Bastante triste, eskakizun horiek. Eskatu genitun, eskakizun batzuk, baina ez du aurre birikan ematen. Bertako produktuai indar bat emateko, eta bertako gauzeiri baliu emateko nahien ibiligea, baina gauza gutxi lortu dugu. Erantzuni badago edo? Ez da erantzunikan, guk haitu geha, alde batea junta bestea jun, ate guztik jotzen saliatu geha, baina hemen inorrek ez digu kasu hondikin. Etorkizunean baserria zure ogibidetzat jotzen duzu? Nik egia esan aragilekin benta direktako asuntuai buelta asko emate izkat, eta behituko nuke, nola lehoken itxia, oan alde batian da bestian lan askoekin gabiltza, baina atortea hartu biharrakat horri buelta bat emateko, zer itxia lehoken, o nola ingo genuken, o jendiak nola itxeun, o zehatu biharrakat, ikusi biharradakat, asuntu nola jutean. Herri mailan nola ikusten duzu baserrien egoera, baserrien sustapena, babesa badakazulea, laguntza badakazue, zeo zer aipatzekotan edo eskatzekotan? Herriak be partetik gehiago eman berko luke baserriei. Herriak beak saiatu berko luke herrikua bultzatzen, eta Astigarran bakarrikan zenbat baserri dauden, martxan gutxi, baina baserri mordoxka daude. Eta hori denak be produzio niongo aliak. Bakit, Astigarra guzti jentzen zenukela janekingo, baina, bueno, bertakua, geho falta baldin batzen kapotik, baina herrikuei bertakuei bere indarra eman eta balore bat eman. Garbi esan dezakegu gaur egun baserritik bizitzea bakari zaila dela? Oso zaila, gaur egunean, oso zaila. Zuk esan duzun bezala, produzioren bat izan berko tarteko? Oso esplotazio handia jartzezu, baina hemen Santillo mendin baserriak oso txikiak dira. Gure baserriak 3 hektarea terdi ditu. Honek Etxeluzek 3 hektarea terdi ditu, eta Zimelurritzak 4 hektarea ditu deneta. Eta baserri txikiak dira. Eta hektarea hoikin baserri bat aurre ateatzeko ez du ematen zea. Ez du ematen. Bueno, gutxienez ere gelditu behar dugu zuek ere urtean zehar egiten duzuen ingurunen babesak, mendiak garbiketa lanetan, eta hori herritar guztion aldekoa da, ez? Bai, baserritarrak ezpaluke mendin egiten garbiketak eta egitingo, bueno, Antillo mendila dena sasaila gertu dengo litzake. Eta horri balori bitzaio ematen, baserritarrak egiten mendin. Bai, hori da importante, ze balorea du zuen egiten duzunarekin. Ze balorea duen da, balorea handila du baserritarrak egiten mendin, handila. Lenguan egindako datu batzuen arabera, 170 baserrin lurraldeetan dagoela eskuan eta mantentzen eta txukuntzen eta hori herritarrak kontuan hartu beharko zuten. Bai, herritarra ez da enteatzen askotan baserritarrai ze kostetzaion mendila garbi aukitzea,
produktu bat ateatzia, produktua hasita bukatzezunean arteaneko ze lana da hon, Claro. ze lana da hon, Egunero eta 24 ordu. egunero. Hor ez da igande ez da, hor ez da jaiekan. Hor da, segi, inbiarra. Ba hoize, segi eta segi, itxaropentsua ikusten zaitut aitor. Bai, Eutxien, dik esperantza bat, egitea esan, Bai. jendia enteatzen hastean, eta asuntuei buelta pixkat ematen hastegean. Eta, Eutxi, ikusikoa, bai. ondo ba.